If we are victorious. Aldapa batean eta horrenik iragotzi dizueten ejerzitoa, izango dela pikero ejerzito bat. Garratu bat egiten saiatu naiz eta garratu dituen bere ahulguneak, esaterako hemendik sartu litezke eta gero atzede galderik eraso, baina hori egitekotan generalekin hasiko nuke. Tal izan dudan moduan egin dut. Garratua eta guatzen nahi ikusi Zalditeria auxiliarra. Zenbait unitate da zela gure garratu. Fight with honor, and all will be well. Zenbait unitate eskumalde. Straighten those lines, if you please. Hauek batez ere. Eta beste batzuk joango dira zuzen gure gana eta gu posizioa mantentzeragoaz. Eta hemen, lerroa nahiko estu egin dut eta oso fila gutxi atzetik. Hori falange formazioa ez da posari honen. Eta nik usuko No untidiness! Bastards! I will cut out your hearts and eat them! You've done earn your pay for once! That is insolent!
izan gara, eta 7 unitate galdu ditugu, eta 380 soldadutik 300 hil ditugu. Hau izan da dena, lagunok, hurrengo arte, agur.